Kaixo Lander. Kaixo, Irene. Zemuz. Ondo, hementxe, zuk intziteko gogokin. Nire bai, bueno, enteratu nahi, eguzilazionatuta ibilizela edo. Bai, lehen urten eta azkeneko urtetan, ja igual edadeare baita ez, pixka zartzen egea pixka, eta bueno, bai, 3 hilabete hona ez pixka lesinatua, min pixkatekin, bueno, ja berriro hasi naiz jolasen, así que bueno. Lander, Tolosakoa zaite, saskibaloi jokalaria. Eta ezatua hobegatik lagundu egin beharko datu, baina nola azertzien kirol honetan. Bueno, egia esan, bazu esan ezin bezala, ni Tolosakoa naiz. Txikitan kirol asko iten ditun, hemengo emeneko larrogian umek bezala futbolarekin hasi nintzen. Eta pixkana, eskola kirolarekin batea, pixkat saskibaloia probatu nuen. Nire familia guztiak saskibaloian jolastu izan du, denako saltu geha. Eta erreztasuna izan dute baita. Orduan, pixka hasi nintzen kirol desberdinak iten, eta 15-16 urterekin aukeratu nuen ja saskibaloiarekin jatzea. Donostira etorri nintzen jolastea, Atletiko San Sebastianeko klubera, eta hortik pixkanaka, Burgosa joan nintzen, Azpeitira joan nintzen jolastea, hemen Gipuzkoa Basketen ACB mailan jolastu nun, berriro Azpeitira joan nintzen, Obidoan izan nintzen, berriro Donostian, Tolosan, azkenan, toki desberdinak ezagutu ditut, klub asko, eta nire ibilbidea, gutxi gora bera, holako izan zen, egia esan, familiari esker saskibaloia ezagutzeko aukera izan nun, eta kirol bat usatu zaitena, usteat ondo juntzaitela ere baita, suerte izan dutelako, eta oso pozik egia esan. Ibilbide zabala duzu saskibaloia, zuko izan dituzu kluboia, zugatatzen duzu klubetik klubera pasatzeko transiziooi, nola egaman duzu zugatik klub guztiak ez dira beginak izango ez. Ez, azkenen, ni hasi nintzen Tolosan, take klubean, formakuntza gaztetan, asko jolastea ez, umea zea, txikia zegondikan, eta dibertsioa beti gustatzegu pila bat, eta saskibaloia importantzia asko ez. Eta gero pixkana, ezagu ditut klub desberdinak ez, Donostikoa adibidez lehenengo Atletiko San Sebastianekoa, nola batxiler nengoen ikasketak garantzia asko zuen saskibaloian jolasteko, orduan pixkat izan zen maila altuarekin ezagupen txiki bat egite izan nuen, horreita lesionatu nintzen, orduan ez izan nuen dena aprobetxatu. Eta hortik pixkana, klub ezberdinak, egia esan, eskertzeko Azpeitiko klubak erakutsi zidan lehenengo aldiz profesionalizateko bidea nolakoa izatea daukan, gogortasun horrek eta seriotasun bat eduki behar dela. Eta, gero Gipuzkoa Basketen, bete-betean profesionalizatea egokitu ditzaiten. Asko disfrutatu nun, asko ikasi nun, profesional handiak, hemen oso ezagunak izan direnak, asko lagundu diatenak. Eta beste klubu guztiak, bai Burgos, Oviedo, hiri ezberdinak, jende ezberdinak, ni bakarrik azkenean. Eta pertsonalkin ere burua ezagutzeaz gain, klubak ere baita, hori esan, izan naizen klubu guztietan oso ondo tratatu diate, etxean bezala, zurekin bezala hementxe, etxean bezala. Bai, horrela erresagoa da ere baita. Erresagoa! Bai, zukin itzita hemen, beste jendea ezagutzeko, azkenen oso erresa egiten duen gauz bada etxean bezala sentitzeak, baina egia da Tolosan bezala inoiz ez naizela inonean. Lagun asko ditut eta azkenean notatzen da. Eta gainera, zuko izan duzu ez, agutuen hori, pertsona bat, horrek asko laguntzen du. Bai, azkenean konfiantza ematen dizu zuri, lasaitasun bat ematen dizu, eta ondoan norbait edukitzeak hitz egiten eta irribarreak egin, parra egin, ondo pasa, horrek izugarri laguntzen du eta oso politia da. Eta kirolan gehiago, esan behar bizitzen kirolan gehiago. Esatazun, esperientzia batu, zabatu, jeneak beti esatu, kirolariak ze ondo, guk ere kirol mundua gupenak ditugu, bai. Bai, azkenean ezagupenak eta bizipenak
asko dira. Kirolean igual erresagoa jende gehiago zingurutu zaudelako, eta azkenen, bueno, erresagoa delako. Baina egia esan, kirola munduan irikitzeak, hitz egiteak eta ondo pasatzeak, pues beti dira eta jendeo egokia baldin badaukazu munduan, askoz erresagoa da, bai. Zer eman duzu saskibaloiak? Bueno, gauza asko ez. Txarrake baita, baina beti honak ingatuko gara, zera askoz gehiago dira, baina egia esan, saskibaloiak erakusten dizu bizitzan aurrea egiten ezagupen desberdinekin, jendean aurrean nola konportatu, errespetua, laguntasuna, irabazten jakin, galtzen jakin, beti hankak lurran edukitzen, lan egiten oso garrantzitsua dela, eta netzago garrantzitsuna dela lagunak egiten, ez? Azkenen zure burua ezagutzen duzu, beste jendea ezagutzeko aukera daukazu, eta hori da kirolak ematen zuna eta nire kasuan saskibaloiak eman ditena bizitzeko modu bat, non nire izena ezaguna izan den arren, ez edukieten errestasuna jendea ezagutu, tokiak ezagutu, eta hortaz disfrutatzea, klaro. Lanak, humanaiz pixka lango komentatu dugu ardira. Kirolean ere momentu zailak sobertatzen dira. Bizateak ez duguletuko bai. Egoera gute eta zailak azatzen dira. Zuk nola gainditu dituzu egoera horiek? Bueno, momentu zailenak beti ere lesioak izaten dira. Orduan daude momentu batzuk, non egia esan bakarrik sentitzen zea, eta une gogorrak izaten dira. Baina azkenen ikasten duzu nola eman aurrera, ze jende zinguratu, benetan inporta dizun jendearekin egotea, eta horrek eta indarrak ematen dizkizu aurrera jarraitzeko. Egia da ere baita, bueno, daudela agian zaude ekipo batean, ez? Eta urtea bukatzen da, eta ez ditute jarraitzeko aukera ematen, orduan berriro etxera joan bartzea. Kontratuan gauzak, gauza asko daude, hola gogorrak dienak. Egia esan nik suerte izan dut hortan, lesio asko izan ditut, baina azkenean nire izateko modua da aurrera begiratzea, gogorra izatea, eta saskibaloiarengatik edozer gauzaiteko gai izan naiz. Askotan gaizki egina, min asko hartu dut, baina azkenean saskibaloia izan da nire bizitza, eta horrela ematen dik. Beti aurrera begiratu eta batez ere irribarre bat, oso garrantzitsua dela irribarre izatea. Irribarrea, nahiz eta penetan egon, beti irribarrea. Zuk aipatu dituzu kontratua berritzearena, hori jokalarien zer presio bat izan daiteke. Bai, horrekin ados zukin, oso ondo, esan da galdera oso ona. Egia da, urtebeteko kontratua daukazunean, presioa jakin egin behar da eramaten, zera gaizki egiten badetzu badakizu aukerek edezula izango. Eta klubak oso gogorrak dira horiekin. Azkenean zu esango dugu produktu bat zehala, produktu hori moitu egiten dute. Pertsonala oso jende gutxik zaintzen du, orduan zuri egokitzen zaizuna da, zure lana egitea, saskiratzea asko lortzea, eta ingurua dituzun jende guztiak egotea zurekin, ez? Baina, egia zaila dela eta presioa, zuk esan zen bezala, presioa momentu zen altua izaten dela, batez ere, emaitzak txarra baldin badira. Tokatu zaizu alakorik? Bai, agian esatea daukat, Oviedoa jurintzen urtean, nik uste nula errenovazioa mahai gainean jarriko zidatela eta aukerak ni uste ondo jolastu nula eta aukerak nituela geratzeko, baino beraiek erabaki zuten agian beste bueltat eman ziren eta ez ziaten aukerarik eman. Eta, psikologikoki min asko egin ziten, baina lehen esan egun bezala irribarre bat oso garrantzitsua da eta horrela biatu eta hoxi nun. Ni kaile bat zinten gero kontratua edizute berritzen despeditzen zuen eta punto pelota eta jokalariek ez duzue
hori nola bai salatzeko edo reklamatzeko aukera ez. Ez, egia esan ez daukagu salatzeko aukerarik, eta ez zer esateko aukerarik ere ez. Azkenean, Hori da, nahiz eta kalean egon beretzat, baina behintzat esan hori ez duzu ez. ez daukagu aukerarik ez. Azkenean, zure lagunei esatea daukazu, baina azken ez duzertako balio. Ni daukat esatea zuri ez daukatela renovazio mai gainean, baina jefeak beraiek die, hasi orduan, zu hartu barrezu mezu hori bakoitzak alduen moduan, ondo edo gaizki hori ja bakoitzak erabakitzen du, eta, bueno, gogorra da, baina pasatzen da. Bueno, baina saskibaloiak oparituko zizkizun momentu onpila bat. Bai, egia esan txarrak baina askoz gehiago, profesionalizateko aukera, hemen Donostian nire familia lagun eta Gipuzkoarren aurrean Gipuzkoa basketeko jokaria izatea 2 urtez, lortu ditudan igoera faseak, jokalarien eraren sariak, saskiratze asko lortzeak, batez ere ikusten dizun jendea irribarri bat atatzen dira, ez? Azkenen ilusioa ikustea jendearen aurpegian eta hori bezalako gozik ez dago, eta gainera jende asko eta toki asko ezagutu ditut. Bestela ez dakitela lortuko nukenik hori ikustea, bai Argentinara jutea, Tunezera joatea selekzioarekin, horrelako gauzak lortzen dira, azkenean egonda nuntzaben egonda ez, eta nik jendea asko mirestu izan dut, lagun asko dauzkat, kontaktuak ere igual nik badauzkat jendearekin, kanpoko jendearekin, eta egia esan horrek ilusio egiten du eta poza handia ematen du. Eta bidai horrek nahiz eta txapelketarako egin asko aberastuko dute pertsonalki ez. Hombre, bai, dudik ez. Azkenen, esaten dizut, 15 egun izan nintzen Argentinan Euskadiko selekzioarekin, eta txapelketa jolasten joan ginen, 3 partido jolasten joan ginen, baina tokiak ezagutu, adibidez Argentinako Euskal Etxeak ezagutu, Che Guevararen etxea ezagutu, die gauzak, igual bizitzen normalen ezingo nituzken hain, eta saskibaloiari esker lortu ditutenak. Tunezera joan, hanera baita 2 partido jolasteko 8 egun egon ginen, azkenen aukera ezberdinak izan ditut, Espainia mailako hiri guztiak ezagutu, partida jolastera joan, baina hala ere pasiatzeko tokia, ikusteko denborak, eta izan ditugu, eta hori oso garrantzitsua eta aberastasuna oso handia da. Zer da saskia zuretzat? Saskibaloian eretzat? Bai? Zaila da esplikatzen. Dena, esango nuke dena. Ni izateko modua, lortu duten guztia eta sakrifikatu dudan guztia saskibaloiengatik izan da. Imaginatu guandikan, 34 urterekin guandikan jolasten ari naizela Tolosan. 34 urterekin da hondik saskibaloien jolasten ari nahi da. Gazteago emotezu. Eskarrik asko. Ez du jendesko izaten, baina, bai. Eskertzen da, bai. Eta hori, saskibaloia izan denetzako gehiegi igual, baina bai, asko. Ja, pixkana, bigarren plano batean uzten ari naiz, eta hori eraita nabari da nire izateko moduan, saskibaloian lehen oso karakter gogorrekoa izan naiz, eta guain lasaiago nago, disfrutatzen gehiago lagunekin, eta batez ere, nire lagunekin, neskarekin, familiarekin denbora gehiagoteko aukera daukat, eta hori garrantzitsua da. Ikusi dago, nola agutu beharko genuke saskibaloia kirol bezala. Nola? Ze ikuspuntu eman beharko genuke saskibaloiari? Gizartean? Bai. Bueno, da kirol bat beti zagon dena sekundarioa, ez? Badakigu futbola dela ezinezkoa da horregain iristea, ezinezkoa da. Batez ere, futbolak mugitzen duen jende guztia, kopurua, turismoa, dena, ez? Azkenean, futbolak asko mugitzen du, eta diruare baita, noski. Saskibaloia da, ni beti esaten dut, probatzen duen pertsonak eta ikusten duen pertsonak berriro errepikatzen du normalean, oso giro politia izaten da, errespetu handiko kirola da, eta ni uste atraktiboa da, politia da, zebaz da geldi egoten asko, denbora guzti mugimenduan dagoen kirol bat da, eta egia da oso aberatsa dela, eta batez ere nuke esan,
Gipuzkoa mailan, Gipuzkoa Basket dela gure talde, lehenengo taldea, eta jendeak animatu beharko lukelari ikustea, ez? Ni uste, ni aurten naiz jungo handikan, denborarik ez daukadalako, baina bai da egia, bai formakuntzako taldeak klubi desberdinetan jendearen apoioa asko dela, ez? Bai guk Tolosan adibidez jendea etortzea guri ikustea, gaztei ikustea, eta kirola beratsa da, baina jendearen bultzada oso garrantzitsua da. Nontzua Usabalan. Usabal kirolekin, bai. Egin Tolosan bezazan amagurtezetan. Bai, erekin. Nire gura da bat, gero kontatuko zu kamagaren atzen. Saskibalorekin kanpo lanak zer ikasizten du, zergatik suposatzen du. Saskibaloreak ez duela bizitzeko emaiten ez. Azkenean, bai, batxierra bukatu ostean, modulo bat ikasi nun kiloetakoa Mendonostin, eta goi mailako modulo bat inun, kirolde egiten nintzen lanean, eta hortik aurrera, saskioloi profesionalizaren egia da lana utzi nuela, AFB hemen Donostian jokatzeko aukera mantziatenen 20 urterekin lana utzi nuen. Eta, formakuntza egiten jarraitu ditut titulo batzu gehiago atera dituen, hasi nintzen kirolde egiten lana egiten azkeneko urteetan, baina guain, egia da oso ona maldin batzea, eta aukera maldin bagoazu, eta dirua lortzea daukazula, nik uste dut saskibaloiak oso jende gutxiri ematen diola bizitzeko, lanik egin gabe bizitzeko aukera, baina ni guain familiako enpresa nago, Beasainen, oso gustua nago, gaina enpresa nik hartu dut, así que guain naiz el nuevo jefe, eta egia esan oso gustua nago, eta egia da, saskiolari eskerrak ere baita, nire izateko modua guain lanean, bali izagintelare baita ez, ni karakter oso gogorra daukat, gustatzen zait gauzako. Ez duen baita. Gero oso lasaia naiz, baina egia da, nahonean konzentratu lanean oso zaila naiz, emaitzak oso emaitza zalea naiz, onak izaten jotzen zait, eta azkenean, nire ingurukoak baita gauzak serio hartzea asko gatzen zait. Ze musika entzuten duzu? Ze musika? Ze musika entzuten duzu? Denetik, egia esan. Lanera beti musika entzuten juten naiz, eta normalean Spotifyen euskal kantaz egindako playlista daukat, eta gehien bat asten zehar, astelenetik ostiralera gehien bat euskal kantak entzuten ditut, eta noiz benka baten bat ezberdina, eta nola juerga zalea naizen, asko gutzen zait juergaitea, eta gaueko musika alaigarriagoak entzuten ditut normalean, baina hori jazte buruan. Bestela normalen euskal kantak asko. Lagun bat gauetan. Zezadetasun dituzu saskibaloia, noskibare, baina zer egiten du landerak bere denbora librea. Nire denbora librea guain egia esan lanak denbora asko kentzen dit, baina bai da egia, zaletasun azken urteetan bolei playan jolasten dut. Bai, Donostin hemen txapelketa batzuk egin izan ditut, eta guain pixkana berriro hasi naiz. Ugaran hasi nintzen berriro, baina utzitan neukan pixkat, eta pixkana berriro hasi naiz. Eta bestela nire afizioa kirol bezala, igandeetan noiz benka mendira huelta bat eman, egualdin egiten badu, zera lokatzartean ez gustatzen ibiltzea. Eta kirola egiten den normalean, bole playa edo juten naiz mendira, korrika saioak egiten ditu noiz benka, pixkana gauz ezberdinak, baina gehien bat egoten naiz, nire lagunekin, nire neskarekin, familiarekin, denbora horrekin betetzen juten naiz. Landa, mila eskan, etortzea, baituk, benetan. Eskerrik asko zuri deiagatikan, badakit dura asko deitu zeniala eta lesioa dela eta gero COVID-a dela eta ezin izan etorri lehenago eta oso guztu hona. Ekatu gara eta ezagutu gara bilateko diago agupan gure ikuslei.
Bai, noski. Dago jende. Bueno, agur, eskerrik asko.